Gaur esneki ekologikoetaz arituko gara, bereziki Nafarroako iparraldean ekoizten diren esneki ekologikoetaz. Esne sektoreak krisi latza bizi du aspaldiko partez. Eta horri irtenbide emateko proiektu interesgarriak sortu dira, adibidez, Baztanen Anizen jauregia esnekiak bezalako proiektua. Gaur bertaratuko gara eta erreportaje polit batean aurkeztuko dizkizuegu. Gainera solasaldi bat, interesgarria den solasaldi bat edukiko dugu eta bukatzeko errezeta goxo bat. Beraz, badakizue, ongi etorri denon topaleku den geltoki honetara. Gaur Anizera hurbilduko gara, Baztanen dagoen herri txiki batetara, eta bertan jauregia esneki ekologikoak ezagutuko ditugu. Esne sektorearen aurrean alternatiba eskaintzen duen familia baten eredu interesgarria. Mundua gaur bukatzen dela badaki, zeru beltzea zu festan sumendi. Bueno, guk Baztango Zaporeko parte gara, ez? Eta, Baztango bertze zenbait ekoizle bezala, ez? Adiez guk esneko behi esneak dugu, baina badaude ardietuztenak eta gasna egiten dutenak, edo badago sagarratuenak eta sagardo egiten duenak, edo matxagaduenak eta ardo egiten duena, arroltziakin, eztiekin, mermeladakin, eta, gehien bat hortan mugitzen gara, ez? Eta, hoi da, dena Baztango behar dugu, izan, benpin ongi datorkigu, gure artean elkartzeko eta pixke goiti zer nahi dugunin, hori gara pentsatzen ere bai formakuntzako, eskaintzeko formakuntza edo eskoletara begira zeo zer, baina, oino proiektua da, oraindik ez dago ezer, eta, baina, benpin baten dakun aukera hori elkartzeko denon artean, eta gauz ezberdinek iteko, kanpora behire, ez? Mangino zenbait buelta, ez? Edo zenbait aldaketa jasotakoa, ez? Hau da, hasieratean esne guztiak aikuri saltzen ginen, eta gero gu hasi ginean, hasi ginen alde batetik transformazio bidea hartu ginen, esnekiak egiteko, eta gero bertze pauso izan zen ekoizpena ekologikoranzko bidea hartu, ez? Zergatik ekologikoa, alde batetik, guk uste dugu, errespeto gehiagoki lan egiten duzula lurrari, ez? Azkenean, ongarri kimikoak ez duzu erabiltzen ahal, eta gero ere baita ere, bezero, ez? Azken finean, beraiengatik jarraitzen dugu guk, ez? Orduan guk medikamentu edo behiei gutiago ematen badiogu, azkenean hori ere gutiago izango da produktuetan, ez? Eta horrengatik ere zor ginen errespetoi edo bezeroi eta nola ez behiei. Sasietara guztien gainetik. Badire baldintza dexente, ez? Zenbait sasi edo idetzia erre, jendeak erabiltzen du pozoina, guk hori ez dugu erabiltzea, guk moztu egiten dugu, gero bertzalde behiak kanporatara dire. Gero medikamentuak edo erabiltzerako orduan, baduzu muga bat, 3 dire urtean behiko, gero aratxei gutienez 3 hilabetez esnea mamar duzu eta esnea errautxean debekatu dago. Behitegin ondoko belaietan egiten dugu pastoreo rotazional bat, aldizketuz gaten gara egunero, behia mugitzen dugu tokiz. Gero urruntxago daudenak, zeren hurbilekoak maten dako aukera behia goizean deitzi, atera. Eta txaldean berriz ere sartu hartugu. Horren hurbilekoak aprobetxatzen du hortarako, eta urrunen dauden belaiak antzuekin jateko. Behiak, konbentzionaletik ekologikora aldaketa ikaragarri izan zen, ez? Zen orai sasoiaren arabera jaten dute, hau da, sasoi ezberdinetan aldatzen diegu beraiei jaten dutena. Udaberri udaldera behiak kanpoan jaten du, eta neguan berriz, barnean baitaude,
pues pentsu pixka bat, orai egun, pues bai 3 kilo, 4 kilo pentsu, gero belarri dorra. Neguriko zenean zein udale hor, lurrale ertzen data beti zaude hor, taupada bakoitzea lerketa. Arrease gehien bat Iruña herrien du, edo han bileraketa, eta guk pues bai hemen parte hartzen dugu pues, herriko batzarretan, auzolanetan, edo baztaren mailan egiten diren gauzetan, edo kasunten mintzetu garen bezala Baztango zaporetan, ez? Orduan, pues bai, nik ere irutzen zait garrantzitsue printzpioi, azkenean norberak komunitatean bizi behar dugu eta parte hartzea garrantzitsua da, eta denen iritziek ere garrantzitsue direz, horrexegatik Baztanen adibidez, garrantzia handia du bai auzolanak eta bai batzarrak, eta batzarretan da non eragitzen diren herrien emarreko gauz guztiak, ez? Jasangarritasun ekologikoa guk argi eta garbi ginen, ez? Azken finean, hastion aipetu duten bezala, pixkete konpromisoi, ez? Lurrarekin, bezeroarekin, animaliekin, eta Baztanekin ere bai, ez? Orduan, nik uste dut gure etxaldiak edo, printzpioi garrantzitsutzat o garrantzitsunariko bat ikusten duela, ez? Abeltzaintza garrantzitsua da, olako inguruetan, ez? Batez landare eremuen dako, ez? Ez bakarrik, lanpostu edelako, baizik eta, gero ere sortzen ditu bertze lanpostu edetzuk, ez? Bertan edo zeharka ere bai, ez? Makinaria konpontzen dutenak, edo albaitariak, edo dendak eta bar, ez? Eta horrek ez du erran nahi, hemengo jende gehienak hirietara joan behar duenik edo lanera, ez? Eta gero, sozialki ere aipetzen nuena. Azken finean gure lana hemen dago, eta hemen bali mahu hemen biziko gara. Orduan herria mantendiko ditugu, eta herria mantentzen badugu, azkenean hori da, hizkuntzak ere mantentzeko aukera ematen digu, eskualkiak kasunten, eskolak, ohiturak, kultura bat, orduan, nik uste dut abeltzaintzak edo nekazaritzak, lehen sektoreak, hauniz duela eskaintzeko landa ere humoi, eta garrantzitsuena, janariak guk ekoizten dugu. Animatu ere gaztei, aukera edo bizi aukera bat izan daitekela ere bai, nekazaritza edo abeltzaintza. Kaixo ikusentzule eta ongi etorri gaurko geltokira. Hemen ditugu 3 solaskide esneki ekologikoen inguruan hitz egiteko. Batetik, Patricia Perales, Iruñako zinegotzioia, EH Bilduko parlamentaria, Katxalin Barber, Zepaeneko kidea, alegia ekoizpen ekologikoa, Nafarroako ekoizpen ekologikoa sustatzeko batzordeko kidea, eta Jon Garai, Ekoalde taldeko kidea. Esneki ekologikoak oso gai espezifikoa dirudi, baina Katxalin, esne sektoreak izugarrizko kolpea hartu du gure landa eremuan, eta gainera oso menpekoa zen sektore horri, eta horrek ustutze bat ekarri du. Izan daiteke esneki ekologikoen bidea nolabait ere sektore horri eusteko modu bat? Izan daiteke, bai. Krisiak nik uste dut ere latz kolpatu duela, baina ez bezain beste. Nafarroan esne sektore ekologikoa esan dezakegu ere ez dagoela oso garatuta, 10 ekoizle dugu, ikusi dugu bat bideoan, jauregia, eta guztia gainera dira ekoizle txikiak. Esan nahi dut badago tendentzia bat, gero eta etxalde handiagoak, abere gehiago, inbertsio gehiago, eta sektore ekologikoan, esne sektore ekologikoan ez da hori gertatzen baizik eta guztiak dira ekoizle txikiak eta gainera haiek beraiek transformatzen dute eta saltzen dute. Azkenean errentagarritasuna edo bilatzeko egin dutena da haiek balio erantzi hori bilatu, balorizatu eta transformatu bai. Hor, garbi dago, Jon lan handia egiten ari zaretela,
herriaren elikadura ekologiko hori sustatze bidean, nola ikusten duzue eskaintza? Badago, arazoak dituzue eskaintza hori betetzeko? Bueno, nik uste dut egun momentuz ez, alegia. Guk gutxinek dugun eskaeren aurrean eskaintza nahikoa dago. Baina egia bada, guk elkartean hainbat azterketa egin ditugu, eta gure helburua bada noski elikadura ekologikoa ahalik eta gehien zabaltzea eremu guztietan, eta adibidez Ekoaldek jarduera berezia dauka kolektibitateen esparruan, eskolak, ospitala eta beste. Lortu dugu gainera, esneki, bereziki jogurra, naturala, ekologikoa sartzea, eta kontziente gara baldin eta eskaera hori pixkat gora egingo lukeen, muga handiak izango genituzkelak. Gure ustez, hau da aukera bat, ez arazo bat. Askotan, noski hitz egiten dugunean Nafarroaz, Euskal Herriaz, eta nekazaritzaz, oso garbi edukitzen dugu zer eta nun ekoizten denez, eta mendialdiari egokitu zaio esnekiak sortzeko ardura, etxalde guztietan zeuden 6 behi esnea sortuz, eta hiri guztia, herri guztia, herrialde guztia esne hortaz oinarritzen zen, eta gainera esnea oinarri izan den elikadura bat da. Beraz, hartzen duen garrantzi horren aurrean, eta Nafarroako mapa ikusita instituzioetatik, esnegintza edo esnekigintza ekologikoa izan daiteke benetan serio hartu beharreko alternatiba bat. Nik uste du aztertu beharrekoa. Kezkagarria dira datuak, ez? Berak esan duen bezala, 10 ekoizle baldin badaude bakarrik ekologikoak, eta sustatu nahi baldin badugu ere hiri edo lur jasangarriagoa, nahiko garbi geratzen da, produzio horrekin ez dugu asetuko dagoen edo egon behar den beharra. Beraz, baiet, nik uste dut olako azterketak egin behar dira administrazioetan eta hainbat neurri jarri behar. Zer, honelako proiektuak jauregi bezala adibidez sustatzeko, zen hori ere izango da aurrepauso bat lur orekatuago egiteko, ez? Zuk aipatu duzun bezala lehen familia guztietan edo lur txikietan, herrietan, zegoen nahiko familia bakoitzan aski asetzeko herrietan zegoen beharra, baina argi dago orain kriston desoreka dagoela, hor dugu Kastege joango granja erraldoia, hori ez da gure eredua, horren kontra joan behar da, orain, hainbat legearekin oztopatzen ari dira hemendik aurrera eraikitzeko honelako proiektuak, baina nahiko berandu goaz kasu honetan, eta nik uste dut hainbat neurri gehiago sustatu behar dira honelako produkzioak aurrera eraman. Hor badago elementu bat errepikatzen dena, sektore honi dagokionez eta baita ekologikoari dagokionez, prezioaz hitz egitea, ez? Batetik esnea gantxo produktu bezala erabili dute superfizie handiek, eta bere salgai jartzen dioten prezioa oso bajua izan da, eta bestetik egia da esnekien produkzioaren insumoak asko garestitu direla. Eragin daiteke nolabait ere bai ekoizpenetik eta baita ere instituzioetatik prezio horien beherakada horiek ekiditeko moduren batean? Nik uste egin beharko genuke. Beste hainbat sektoretan markatu daiteke, baina kasu honetan ere borondate politikoa. Alde batetik nik uste pedagogia bai egin beharko genukela instituzioetatik, ulertarazteko ze garrantzia duen ekoizle txikien paperak, zertarako ze onurak ekartzen dituen, baina guztiondako, Nafarroa oso ondako edo Euskal Herrian, honelako produkzioa defendatzen baditugu zentzu guztietan, eta noski egin beharko genuke. Normalen erosten dugu esne osoa, eta Euskal Herria markako edo esnea erosten dugu. Eta zergaitik, niri gustatzen zitzaidan guztia euskaraz dagoelako.
eta horregatik erosten dugu. Euskaraz bai alde dago, dauka hori pegatina, eta hori erosten dugu, zaporea gustatzen zaigu, eta hori erosten dugu. Nik erosten dute ekologikoa, jogurrak eta gazta eta jauregiakoak, batez ere. Eta bikoteak esnea erosten du supermerkatutako esnea, pinpun, txarra jartzen ez dena, egiten zaio erosoagoa. Gazta, idiazabalgo gazta erosten dugu normalean, gustatzen zaigulako, eta hemen merkatuan erosten dugu gazta gehiena. Zer gertatzen da? Ez dakit, alde batetik babesten ditugula, baina gero bestalde asko begiratzen diogula ere bai, batez ere gaur egun dana erren beste igo dela, eta azkenean, baitugu bi irizpide ez, alde batetik ulertzen ditugu, eta nahi dugu, eta kalitatea, eta bertakoa, eta pres gaude, baina gero erabiltzen dugun produktu baten ikusten duguna nolako igoera, oso azkarri egiten dugu beste produktu batetara, merkeago dagona, hortxe gabiltza. Bueno, badakizkite arazoak, ze azkenean elektrizitateak igo du asko, gazak baita, orduan beraiek ikusteko duten margena da azken askoz txikiagoa. Oso interesgarria da, elementu batzuk errepikatzen direla, pixkat hitz egiten ari garenean, ereduaz hitz egiten dugunean, pentsatzen dugu askotan ez, gaur existitzen den ez den unai bat, ez, bapatean nekazari egingo dela eta instalatuko dela, ez. Baina hor daude oraindik ustiategi batzuk eta pixkat hartzen dizut, Katxalin, zuk jauregiakoen inguruan esandakoa, ez. Nola lagundu, hain zuzen ere, gaur egun behiak dituztenak, konbentzionalean daudenak, eta ze laguntzak beharko lituzketen eraldaketa hori emateko. Eta hemen atera bat dira elementu batzuk oso importanteak. Transformazioa, alegia lehen gaia soilik ez ekoiztea, eta gero txikia, tamaina. Ados zaudete horrekin? Bai, erabat ados. Bai. Eta nola lagundu, orain ez, bote pronton ateratzen zaitere, formakuntza ez, hori adibidez, administrazioetatik egin beharko lukete. Uazen ez, laguntzera edo prozesu hori egitera ekoizleekin batera. Eta, hortarako ere bideratu behar da diru publikoa. Bai, esnekiak, jendeak irudikatzen ditu animalitik ateratzen diren elikagai bezala, baino esnekiak nekazaritza dira, lurretik abiatzen da. Beraz, lurra behar dute behiek, landareak behar dituzte, inguruneak kudeatu beharra daukate, intsumoak gutxitu behar balin badira, behioiek nun jan euki beharko dute. Eta hori da abeltzaintza estentsioaren onurak, ez? Azkenean oso animaliak larratzen direla, eta nik uste dut hori dela desberdintasun nagusia eta importanteena. Eta gaur egun lurra badago eskuragarri nekazariek abeltzaintza estentsibo eredu horiek egin ahal izateko noren eskutan edo nola ikusten duzu pixka eta hausnarketarik egiten da horren inguruan? Nik uste badaudela adibide egokiak, eredu egokiak eta Baztango udaletxea izan daiteke bat, jauregiaz berriro ere hitz egiten duguna, baino badala lur komunalen gaia nola landu, ez? Eta azken finean da, bertan hori Nafarroko iparraldean ematen zaigu, ez hegoaldean hor baratzak ditugu normalean, badakit beste makroproiektu horiek eta beste, gutxienik logika horretan, eta badaude oso esperientzia politak non komunitate bezala aztertu behar den lur eremu guzti horiek nola barne bilduko diren, nola banatuko diren, ez? Eta nik uste dut hortik hasita ere askotan aipatzen da, bereziki jarduera berrituentzat, jende gaztearentzat eta ze zaila izaten dien lurrak lortzea modu edo prezio egokietan eta beste. Eta nik uste dut hor bide asko egiterik badago. Bide asko egoterik badago eta gainera esan den bezala oso elkar lotuta dago guztia azken finean. Ziklo osoa barne biltzen duen adibide bat da. Non gure lurra zaintzen duten, non iazko zuteak gogoan izango ditugun ze arazoak izango dituzken, mendien zela garbitze beharrak eta beste. Nik uste dut oso adibide garbia da, beste praktika eredu egoki batzuen bidez, zenbat aurreratu daiteken. Eta hitz egin dugu behietaz. Ze esnekiak berehala, esne sektorea behiari lotzen diogu, baino animali diversitatea ere badago, esnekiak landu ahal izateko, eta agian gure komunalak kudeatzeko eraginkorragoak direnak, ardia, hauntza, interesgarria litzateke baita ere gizarteari, adibide horiek jartzea, ez? Animali ezberdinekin, ez bakarrik sektore bat animali bati lotuta. Hori da dibertsifikazioa, ez? Eta sektore ekologikoan asko, eredu bat hori da, ez? Dibertsitatea eta ez bakarrik zentratzea
kontu batean, baizik eta izango dut hau eta horrek ere, bueno, zabaltzeko aukera ematen dizu. Nik uste batzutan ez garala kontziente hemen Nafarroan eta Euskal Herrira begiratzen dugunean dugun dibertsitateaz. Nafarroa erdi luxo bada sektore ekologikoari dagokionean, eta horrek ekartzen dugu Euskal Herri mailan trakzio ariketa bat beste lurralde batzuei begira, ezta? Nik uste dut hori ere ongi pentsatu beharko litzatekeela, baina badira, gure kasuan gutxinik badira bestelako esneki ekologikoak, eta badute bere bidea ere. Badute bere bidea eta aintzat hartu beharrena, zaindu behar dena eta landu. Tira, azken gogoeta honekin geldituko gara, eskerrik asko Jon, eskerrik asko Katxalin eta Patrizia. Eta, niri behintzat garbi gelditu zait Euskal Herrian eta bereziki Nafarroan aukera izugarria daukagula, lur egokia daukagulako gure belarjaleek beraien esneak emateko. Garbi dago, tamainak inporta duela, txikiak, familiarrak, agroekologian oinarritutako ereduan, estentsiboan, eta noski transformazioa lehen gai batetik haratago, aldugun eta dibertsitate gehien eskaintzeko aukera baliatu behar dugula, gure landa eremua bizirik mantenduz gure herria elikatzeko. Kaixo, gaur prestatu behar ditugu piper bete batzuk, besamel batekin, sisako besamel batekin, eta horretarako badugu probesteko piper pikillo batzuk. Piper hauek egiteko egin dudana da potetik atera, eta labean sartu, oso temperatura basuan, 100 gradutan, gutxi gora bera, eta esan ditut ordu erdi bat. Gero egin behar dugu besamel bat, kasu honetan egingo dugu shiitake sisa eta portobeloarekin, eta importantena da azkenean sofrito on bat egitea tipulakin eta kasu honetan porruekin ere bai. Nik badut ja potzatzen tipulak beharko ditu 10 minutu. Eta oso garrantzitsua da pauso hau ongi egitea, ezta? Poliki eta ustea tipula egiten. Probestuko dugu egiteko mosteko txampiak eta shiitakeak. Bale, shiitakei kendu behar zaio hau, rabilloa, zeren da oso gogorra da. Bale, moztuko dugu bai porrua ja, erditik moztu dugu eta garbitu dugu ja. Eta egingo ditugu tira batzuk eta laukia. Tipulak darama 10 minutu eta botako dugu aldi berean porrua eta sisak. Gurina pizka batera bai. Irina. Besamel litro batentzako behar dira 150 gramo irin, gutxi gora bera. Eta hasiko gara esnea botatzen. Bota dudanez 70 gramo irin, bota behar zaio litro erdi esne, bale? Eta orain ja, bueltak ematea. Eta besamelak beharko ditu irakiten hasten denean 10 minutu. Besamela egina dugu eta oztu daia, sartu dugu manga batean eta utzi dugu pixka bat lapikoan egiteko saltza horrekin. Piper asko bete behar baituzu, igual hobe da manga batekin, zeren desente errazagoa da, baina gutxi baldin bat dira, ez da behar. Betetzen dugu horrela, eta gero, itxi, hola, bal?
Bale, hortze ditugu gure piperrak eta orain bukatuko dugu saltza. Oso erreza da, bakarrik botatzea esne pizkat gehiago. Probatu piper txuriz eta gatzaz. Eta birrindu, ondo. Eta bakarrik falta zaigu berotzea piperrak eta plater batean jarri, saltzarekin eta perezil pizka batekin eta rezeta egina. Bueno, berotu ditugu ja piperrak mikrogunean eta orain jarriko ditugu ja plater batean. Saltza. Oliba olio pisa bat. Eta perezila. Eta perezitugu ja, gure piper beteak probesten pikillo batzuk. Honegin. Esnekiek alternatiba interesgarria eskaintzen diete Nafarroako mendialdean bizi diren abeltzainei. Esnearekiko kontrola, alegia beren lehen gaiarekiko kontrola lortzen dute. Gainera diversifikatzeko aukera, produktu sorta anitza sortuz. Eta azkenik kontsumitzailearekiko harreman zuzena eukitzeko aukera daukate. Horrela esne sektorearen krisiari alternatiba bihurtzen direlarik. Beraz, badakizue, ekin bideari eta hurrengo geltokirarte.